Gure eskuko kideok korrikan parte hartzera deitu nahi zaituztegu. Euskara garelako, Euskararen herria garelako, Euskal Herria garelako. Ostegunean atarratzen korrika hasiko da, eta 11 egunez Euskal Herrian zehar ibiliko da. Korrika. Txirrindularitza lasterketetan, futbol partidatan eta beste 11 kirol ekitalditan edo taberri egunean ere egin genuen bezala, atera gure ikurra korrika zure herritik pasatzen denean. Eta Euskal Herria garelako, Euskal Herriko ikurrak aireratzea eta kanpora ateratzera gonbidatzen zaituztegu. Nazioa garelako eta keinu txiki bat eginez gure ikurra kalera aterata nazioa egiten dugulako. Herri libre bat, herritar libre ez osatutako herri libre bat. Eta hori da irudikatuko duguna, bai korrikan eta baita ere aberri egunean. Ikurrina, gure askatasun ikurra.